Atal honetan ikusiko dugu, landuko dugu zintzu diren hori hirian bizitzaren hori ezaugarriak. Bueno, lehen landu dugunez, zera hori hiriek gero eta pisu gehiago daukate, bale? Eta gaur egunean munduko biztanle erdia baino gehiago, 300.000 biztanletik gora dauzkaten hirietan bizi gara. Vale? Eta suposatzen da 2050 urtetara helduko garela 170%. Hau da, gero eta jende gehiago biziko da hirietan. Vale, zeitzu diren hiri batek baditu bizitzea baditu bere abantaila eta bere desabantaila, jakina. Abantailen artean, osasunari begira, zentrorik, mendaukazu Barakaldoko Bizkaiko hori gurutzeta, badauzkagu zera horiek, zentro gehiago, ondo pasatzeko, kultura arlotik, museoak, unibertsitateak, lan eskaintza gehiago, hori dira dauden abantailak, baina jakina, badaude desabantailak, bai. Kutsadura eta atmosferikoa eta akustikoa, gizarte arazoak, marginaltasuna, delinkuentzia, langabezia, zirkulazio arazoak, kotxeak egunero daude pilaka gora eta bera, pilaketa hondiak, hondakinen zera arazoekin eta. Urrengo bloke honetan, laugarren puntu ikusiko dugu horiek zintzu diren hiri horien ezaugarriak. Depende zein den tamainoari begira, ezberdintzen dugu txikiak direnak, 50.000 biztanle baino gutxikago, ertainak, adibidez probintziako hiriburuak, eskualdeko metropoliak, metropoli nazionalak eta nazioarteko metropoliak. Guazen desberdintzera, batez ere hau munduari begira, zeintzu diren metropoliak, konurbazioak eta megalopoliak. Tamainoaren arabera metropolia txikiago dira, konurbazio handiagoak eta megalopolia ari dago handiagoak direla. Metropoli bat izan daiteke adibidez Bilbo. Bilbok eta bere inguruan bere zera daukan eraginarekin. Hiri sare bat osatzen dute, ez da bakarri Bilbo, baizik eta zera horiek itsadarra horren inguruan hartzen dituen zera horiek beste herriak. Orduan, auzo horiek industria merkataritza osatzen dituen zera zerbitzu guztiak osatzen du Bilbo handia, metropoli hori. Konurbazioa da zabalagoa, eragina handiagoa da, heltzen da geografikoki esparru handiagoa. Hori izan daiteke adibidez Bartzelonaren kasu. Ez da gelditzen bakarri zera horiek Bartzelona bertan, ez da gelditzen zera inguruan, baizik eta zera horiek probintzia osotik zabaltzen dela. Eta megalopolia litzateke handiena. Horren zer hartzen dugu megalopoli bat, 10 milioi pertsona baino gehiago dagoen. 10 milioi pertsona. Gutxi gora bera, gero eta gehiago dauden. New Yorker izaten dugu 8.000 biztanle baino gehiago daukala. Sao Paulo, Brasilen, bebai pila. Orduan, hori dira ja megalopolia. Hemen daukagu, zera horiek, hartzen duen New York, zera Estatu Batuetan, New York, Philadelphia, Baltimore, Washington, guzti horiek, zera horiek, hori litzateke megalopolia. Gauza bera, zera hori Brasilen, Rio de Janeiro, Sao Paulo, hartzen duen zera area osoa. Nazio Batuen erakundea, esaten du gaur egunean gutxi gorabehera 28 hiri edo megalopoli daudela. Baina kalkulatzen da etorkizunean gero eta gehiago izango direla, batez ere Asian, Latinoamerikan eta Afrikan. Pisu gehiago hartuko dutela. Zein da hori zerrenda posible hemen daukazu? Por supuesto, ez dira zenbaki horiek ikasi behar inondik inora. Hemendik bakarrik eskatzen dizueguna da kontrolatzea zeintzu kontinentetan dauden. Ikusten duzue,
Tokio, Japonian, Asia, Shanghai, China, ASEAN, Jakarta, Indonesia, ASEAN, Delhi, India, ASEAN, Asia, Amerika, Estatu Batut Amerika, Asia, Amerika, Afrika hasten da, lagoz, eta ja baditu 15.000, baina zenbaki horiek ez dire ikasteko inondik inora. Kokatzea ondo legoke, bale? Horrela bide batez, birpasatzen dugu, pues, Estatu Batuen non egotea, Txina non egotea, horri importantzia dauka. Amaitzen dugu blogoa.